Bueno, zure kasuan itzulera bat da, orain dela 4 urte Amorebitan kokatu zenuen eta zelan gogaratzen duzu denboraldi hori? Oso denboraldi ona azkenean, batez be pertsonalki eta azkenengo 10 partiduek dekotez buruen, batez be zuloan sartun dugu ginelako, 3. mailara bajatzeko eta 2. mailan geratzeko aukera oso gitxigaz, eta azkenengo hortan 10 partiduetan 8 edo 7 ziren nuzen, azkenean kategorizen mantentxe lortu genuen. Eta nire lehenengo urtie 2. mailan eta oso oroitzapen onak. Jente oso ona ezetu naben vestuarioan eta oso gustora egon nintzen hemen Urritzen jolasten. Asko aldatu zara futbolari bezala 4 urte hauetan? Ez dut uste askorik aldatu nazenik. Egiz izan beti jolastu izen dute antxeran eta nire delanteru karakteristikak edo nik uste dut bardinek izaten segiten dabiela eta ez naben izango askorik aldatu nazenik. Zergatik erabaki duzu Urritzera itzultzea? Esan dut zuten moduen, hemen egon nintzen urtien oso gustora egon nintzen, asko gustatzen hemen Urritzen jolastia eta ikusten dut Zornotza azken urtietan gauzak ondo itzen dabilela eta horrek bultzatu dozte berriro Zornotzara etortzen. Eta jokatzen hasteko gogoarekin, ezta? Bai, uste dut jokalari guzti zen moduen, azkenean denbora asko gaz baloi ikutu barik eta gogo asko dauz berriro talde lanien hasteko, partidue jolasteko eta ia jolastera bueltetan garenien Urritzeko jentigaz izen aldan. Egoera honetan igual partiduek publiko barik eta izango dire eta harin bueltetan hori normaltasune eta danok aldogun urte hon bat disfruteu.